Urko, zeintzuk dira gairik holan gordinenak edo interesgarrienak gurasoei hezkuntza esparruan dauden agentei interneteko erabilpen segurua hitz egiteko? Bueno, ba, batez ere hezkuntza munduan dauden agenteek gehien interesatzen zaien gaia edo gordinena, ba, ziberbullyingena da, ez? Ziberbullyinga, ba, klasekideen artean gertatzen den akosoa edo, ez? Interneten bidez gertatzen da. Zergatik, bueno, alde batetik ez dala bakarrik eskolan gertatzen, baizik eta gero interneten, ba, egunero, 24 orduz, astero, urtero, pues, gerta daitekelako, ez da gertatzen delako, orduan fenomeno hori berria da, ez, kontrolatzeko eta nolabait murrizteko, pues, tresnak eta berriak ebai dira eta interesa da, kate jakiteko, aber nola, nolabait gutxitu fenomenoa eta gertakara horiek. Horrek ere, emango diolako baita ere lenguai komun bat, o behintzat pixkat ere berdin hitz egitea. Eta horrek errestuko du gaztetxoak arazo bat daukatenean interneten gurasoengana jotzea laguntza eske. Orduan hori da nik uste dut garrantzitsuenetarikoa. Bai, bildurra ere galdu behar dute, ez? Teknologia hauek ez dira enkonplexuak. Gaina horregatik erabiltzen dira inbeste, oso simpleak direlako. Osa benetan gazteak engantzatu egiten dira, bos, simplea, komodoa, dena eskuragarri pintzen dietelako. Berai eta gurasoi ere, bai, orduan, proba ezatela, hazi ezatela bere seme alabekin, eta ikus ezatela nola ez dira hain, ez da, zientzia fikzioa, oza, hori ez da, koete bat, diseinatzea bezala, oso simpleak dira teknologia horiek, eta hor egiten diren gauzak guk ezagutzen ditugu. Hor egiten diren komunikazioak eta sozializazioa ezaguna da. Eta guk ezagutzen ditugu horien ondorioak, eta nola egin beharko lirateke ondo komunikazio eta sozializazio horiek, eta beraiek horrendik ikasten ari dira. Beraiekin hasi beharko genuke, ez gure teknologia hobetu eta beraien bizitzaren ezaguera. Lehenengo ikasi da esaten pixkatxo bat eurak ere. Hortan ere pizkat sartzeko. Pizka bat, ez da, ez dira zertan espertuak izan behar, jakin behar da pizkatxo bat. Horrela ere, ikasi aldute, gaztetxoak ikasten ari diren aldi berean. Normalean adin hortako jendeak erre egiten du, eta naiz eta estadistikak erakutsi ez dizute kasurik egingo, baina interneten bai gertatzen dela, da horren ondorio txarrak nahiko azkarrak diala. Orduan, frogatzea benetan erabilpen ez egoki bat ondorio txarrak izan ditzake dela oso horrexa da. Ze kasu asko daude eta kasu horiek aurkitzea eta aurkeztea, pues, ez dala bat ere zaila.